Elkarren ondoan bizi gara. Hego Ameriketatik, Marrokotik edo Errumaniatik etorritako etorkinen ondoan. Herri eta auzo berean bizi gara. Elkarren ondoan. Elkarrekin? Erantzuteko hartuko dut herri batetik jaso genuen testigantza bat eta esaten zuten hemen parke bakarra dugu, denok partekatzen dugu parkea, baino aulkiak ez. Bankuak ez ditugu partekatzen, beraz bakoitzak badu bere lekua, horregatik elkarren ondoan bai, baino askotan elkarrekin aritzea kostatzen zaigu eta elkarrekin bizitzea ere bai. Zeren islada da hori? Gizartean jatorriak, etniak, kulturak garrantzia handia duela bereizketak egiterakoan. Oso gizarte zatikatua dugu, gizarte ezaugarri ezberdinen arabera, sexu generoaren arabera eta noski kultura jatorriaren arabera ere bai. Zientzia puntu-puntuan podcastaren 20. atalean, immigrazioa eta elkarbizitza. Ongi etorri! Zientzia puntu-puntuan, Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaiozu jaten adimenari. Aritz Raskin, Fatima Ouali, Orlando Lobos, Miren Fernandez. Instituto Publikoetako ikasturtea amaierako horletan, inon baino hobekiago antzematen da gurean aspalditik gertatzen ari den eraldaketa demografiko isila. Altsasun edo Tuteran, Burlatan eta Berriozarren. Iruñan noski. Gure gizarteak oraindik guztiz berea egin ez duen aldaketa. Egia alda hori. Baietz esango dugu, azken finean institutotan ematen den errealitatea, gizartean ematen den errealitatearen islada bat, eta agerikoa da, Altsasuko institutoan, beste instituto askotan bezalaxe, bi mundu oso ezberdin antzematen dira. Kasu hontan, eredu linguistikoari lotuta, eta batean euskarakoan ez dakit bertakoa esan edo profil bateko ikasleak ditugu eta A ereduan daudenak berriz atzerritik etorritako familia askoren seme-alabak kokatzen dira eta hori bera leku askotan ematen da Nafarroan. Izaskun Andueza duzue hizketan, soziologoa bera, Nafarroko Unibertsitate Publikoan. Izaskun Andueza naiz, soziologoan eta gizartelanean doktorea naiz. Eta 5 bat urtetik ona soziologia eta gizartelaneko irakasle eta ikerlaria naiz. Ruben Laseras kidearekin batera, Nafarroan barna, hainbat herri, hainbat auzo eta ikastetxe batzuetan ere lanean aritu gara, elkarbizitza horren berri edo izatekotan. Nor da bestea? Nondik dator? Zergatik etorri da gurera? Zein da gurean dagoen immigrazioaren erradiografia hori? Niretzako besteak nortzuk diren guk zehazten dugu. Eta guk sortu nahi ditugun horiek dira besteak. Nahi ditugun ezaugarriak erabiltzen ditugu banaketa horiek egiteko. Eta beraz, kasu honetan, hartzen dugu jatorria, besteak ezberdinak direla adierazteko eta ez hori bakarri baizik eta gizarte mailan bereizketak egiteko. Desparekotasunak sortzeko eta azken finean gizartean ditugun privilegioak modu ezberdinez banatzeko. Nor gara gu? Nor gara gu hori da lehendabiziko galdera, hortik hasten bagara, gu ziurrenik anitza gara eta gu hori sortzen badugu besteen aldean, orduan saiatzen gara besteak gurekiko oso ezberdinak direla adierazten, gure artean oso berdinak garela erakusteko, baino benetako hausnarketak egiten ditugunean, ikusten dugu gu oso anitzak garela, besteak ere oso anitzak direla eta gure artean antzekotasun asko ditugula, desberdintasunak ere bai, eta nik uste dut abia puntu ona dela gu nor garen, besteak nortzuk egiten ditugun eta gure arteko hori nolakoa den aztertzeko edo. Erantzunik lortu alduzue? Erantzuna teorikoak ez du ezertarako balio eta hemen praktika behar dugu. Nire ustez guak sortu behar ditugu, gu berriak eta gu berriak guztiok gara. Hortarako lehenengo pausua bestea, guretzako bestea den hori ezagutzea da, ez? Nolakoa da erradiografia hori? Erroldak esaten digu Nafarroan 16,4 edo direla beste herrialde ezberdin batzuetatik etorri direnak. Atzerritik datozenak, Nafarroan momentu hontan 108.000 bat pertsona. Hoien artean, 135 Iruñan, eta Iruñerrian 160 gertu dabiltza.
Herribera aldean orokorrean proportzio handiagotan ematen da, ez? Esaterako Iruñan biztanleriaren 19% datorra atzerritik. Eta berriz Milagron biztanlegoaren 130 atzerritik etorritakoa da, baino aulako datutan dabiltza Villafranca, Corella, Castejon, Zentoroniko, Kadreita, Caparroso, eta hola, 125 inguru hortxe. Nekazaritzara, lanera. Asko, bai. Beste batzuk lan egin nahi ez duten leku horietara, baldintzengatik, bai fisiko, baita ekonomikoengatik. Nondik datozen, 15% Marokotik. Ekuadortik 13%, Kolombia, baino baita ere batzuk Errumania eta Bulgariatik horiek dira, eta ordezkari gehien dituzten atzerriko biztanleak edo. Hasiera batean gizasemek orain emakume gehiago. Jatorriaren arabera, Afrikatik historikoki gizonezkoak etorri dira lehenago, eta urteekin haien bikoteak eta barrekarri izan dituzte, eta orduan etortzen diren heinean orekatzen doaz, ez? Hori da Marokoko kasua esaterako. Amerika Latinotik aldiz, emakumeak etorri izan ohi dira lehenago, eta orduan garai batean oso feminizatua zegoen, denborarekin berdindu da, baino hala ere, gaur egungo datuak hartuta, Afrikatik datozenak gehiengoa oraindik gizonezkoak dira, eta Amerika Latinatik datozenak batez ere emakumezkoak. Jende gaztea batez ere bertan gelditzeko apostua egin duena. Bai, gero baldintzak eman behar dira. Horretarako jendeak behar ditugu bizi baldintza egokiak eta bizitokiak eta hortan lana eta etxe bizitza funtsezkoak dira. Orduan, orain baditugu duela gutxi atera ditugun datuak irurtzungoak eta atzerritik etorritako etorkinen artean erdiak gutxi gora bera asmoa zuen hemendik 5 urtetara ere irurtzunen jarraitzeko. Beste batzu Nafarrotik barna beste toki batzutara eta baino haien herrialdetara itzuli esaterako 7,5 edo besterik ez zuen nahi. Zinturrenigon, Larragan eta Faltzesen elkarbizitzaren inguruko diagnosiak egin dituzue. Hortik salto Iruñerriko eta Sakana aldeko herrietara, eta egun Burlata eta Irurtzungo institutuetan ari zarete. Hezkuntza munduan aldaketa handia sumatu da, batez ere ikastetxe publikoetan. Hori gertutik jarraitu duzue. Eskola herriko desoreken bultzatzaile? Isla da? Zer da? Edo sinestu nahi dut, badela eskola publikoa bereziki integrazioaren alde, berdintasunaren alde, lan egiteko dugun tresna oso garrantzitsu bat. Baino egia da, horrelako bapateko aldaketek izugarrizko eztanda egin dute hezkuntza sistemaren barruan, segregazio antzekoak eman izan dira, konzentrazioak hainbat ikastetxetan, eta nolabait haiek pairatu behar izan dituz erronka handi hoiek. Behar zituzten baliabideak izan gabe, eta nik sekula ez dut horrelako gaitan aritu nahi, atzerritarren legea kontutan hartu gabe. Eta pixka bat ezagutzen duenak badaki, izugarrizko mugak jartzen dizkiela pertsonei, atzerritik edo atzerriko nazionalitatea dutenei, ezta? Urte askoz, diskriminazio legal bat jasaten dute, horrek oztopo handiak jartzen dizkie lan arloa mugatua izanik gainerako arloak ere geratzen dira hor zintzilik, eta eskolatik kanpo ematen diren desberdintasun horiek gero isladatzen dira eskoletan. Berdintasunaren alde egin nahi badugu, orduan eskolek izugarrizko indarra izan behar dute, kanpoan ematen diren desberdintasun horiek edo orekatze aldera. Ereduen arteko amildegiaz mintzo zarete. Ikastetxeako ikasle gehiengoa, 85%, Sakanan bertan jaiotakoa da. Beraz denak sakandarra gara. Hortik abiatuta, baino familien jatorriari dagokionez, eredura doaz etorkin familien gehiengoa, ez guztiak, eta berriz ereduan bertakoen edo seme-alaba gehienak, ez? Orduan, batetik ikasketa eredu aukeratzen duten, baino bestaldetik ikusten dugunean haien atzetik, ez? Egoera sozioekonomikoa, haien arteko amildegi bat dagoela, ereduen artean eta profil hauen artean, eta adibidez, ez? Gurasoen ikasketa maila eredukoen artean 162 oinarrizko ikasketak ditu gehienez.
Eta berriz, D ereduan, 32ak behintzat bat zituen unibertsitateko ikasketak. D eredukoen ikasleen 78,6 gurasoek lan egiten dute, eta A eredukoen artean erdira ere etzen iristen. Orduan, ikastetxera iritsi aurretikia, alde handia daude ikasleen profilen artean, gero topo egiten dute eredu ezberdinetan, eta galdetzen genienean haien arteko harremanak apenas dute harremanik ereduen arteko, eta horri lotuta kultura ezberdineko ikasleen artean. Hori pena izugarria da, toki berean, ordutegi berean hor ditugu, eta gu hori sortu ordez, agian gu eta haiek sortzen ari gara, ez? Gatazkarik apenas dago, baino haien arteko irudiak ere ez dira oso onak. Koexistentzia honek egiten duena da, bestearekin ez gaude, baino bestea hitz egiten dugu. Eta baditugu aurre iritziak, eta haiekin ez, baino haietaz asko hitz egiten dugu, eta hori institutuan ere isladatzen da. Eta egin duzu hausnarketa hori eredu bakarra duen herrietan? Bai, herribera aldean egin izan dugu, eta hor gatazka handiagoak ematen dira. Eta bertako gurasoek kezka handia dute, maila jaisten dietelako. Orduan gatazka maila handiagoa, koexistentzia ordez, orduan bai topo egiten dutela gela berdinetan eta bar. Eta alduten neurrian, hainbat herritan, jotzen zuten hainbat kilometro egitera, herriko eskolan egon ordez, beste non baiten, etorkinen seme alabeekin edo, aritu baino, nahiago izaten zuten beste toki batzuetara eraman. Eta ematen etzenean, hori gatazka gehiago. Hori herri batzuetan, beste batzuetan, izugarrizko lanketa onak egin izan dira, eta orduan, Adibidez, Faltzeseko herria esango nuke, hor ikastetxetik lan handia egiten zuten, ikastetxe bakarra, eredu bakarra, eta ikasle guztien aldeko apostu oso potenteak eginez. Jakin min handia dutenentzat, adimen erneko jendearentzat, zientzia ... Atzerritar legea aldatu, politika berriak sustatu erkidegoan, eta herrietan zer? Zer egin daiteke? Badira adibideak. Kultura artekotasuna eta futbola. Hasiko naiz, horren ongi egin izan ez diren gauzak, ze askotan ematen dira, ez? Zer egingo dugu elkarrekin, eta, futbol partiduak antolatu ditzakegu, ze bada gazteen artean, elkarrekin aritzeko aukera bat, eta, orduan antolatu ziren, eta joan ginenara, eta asteko presto denean, ikusi genuen, talde batean jarri zituzten, nolabait bertako jokalariak, denak herriko ekipazioaz jartzita, eta beste alde batean herriko taldean, ez zeudenak herriko gazteak zirenak, ez zirenak sartzen taldekide izateko 300 euro ordaindu behar zirelako, eta orduan bakoitzak kamiseta ezberdin bat, eta jarri nahi zituzten batzuk besteen kontra jolasten. Futbol partidu bat izan daiteke, baina elkarrekin egin behar badugu, lehendabiziko gauza egiten duguna da, haien artean taldeak nahastu, eta berez naturalki egingo ez lirateken gauzak egin, ez? Krosa eta Urdaiazpikoarena. Hemen oso ongi funtzionatzen du, herriberako beste herri batean, krosa. Hemen hori da, atzerritik datozena, marrokiarrak batez ere parte hartzen duten ekintza bat, eta oso polita izan zen, esan zeguten. Iaz, irabazlea marrokiar bat izan zen, eta, klaro, lehendabiziko saria Urdaiazpiko bat zen. Ez zuen jaso nahi, eta orduan 3. aldatu zion bere saria. Badakite batez ere hortan parte hartzen dutela marrokiarrek, eta haiek ez dutela txerrikirik eta jaten, aldaketak egin behar ditugunean, batzutan gauza txiki hauek dira. Horrelako hainbat eta hainbat adibide daude, asmo honez egiten direnak, baino gero emaitzak lortzen duzu agian, bilatzen ez duzuna. Marokoarren ongi etorri beroaz. Faltzesen, adibidea jartzeko festa bat antolatu zen, non, ez da zer, da nola. Eta prozesu hortan, marrokiar jatorriko familia asko aritu ziren, eta haiei bururatu zitzaien esaterako beraientzako festa beti etxean egiten dute. Eta beraientzako erakusteko modu bat izan zen, haien etxe bateko
Sala udaletxera eraman zuten, sarreran jarri zuten haien sala balitz bezala, eta ongietorria egin nahi zieten simbolikoki nolabait ez, herritarrei haien kulturara, gauza txiki, baina oso esanguratsua izan zen, zezen buelta bat ematea, ez? Harrera, beste hoiek, definiturik zeuden beste hoiek bezala, udaletxean sartu, eta beraiek faltzesko beste batzuei ere, harrera egitearena, eta, olakoak. Menuan mota guztietako jakintzak, egiazko jakiteak, puntu-puntuan beti ere. Gu, zu, ura, norgaren ez dugu oso argi, oraindik gu anitza garela, esan duzu itzaskun, noruntzagoaz. Espero dut gu anitz hortan aniztasunak errespetatu, ditzakegun geroaldi batera, baina aniztasun horren barruan norberak hartu nahi duen bidea aukera berdinetan hartzeko eskubidea duen geroaldi batera joatea espero dut. Nolakoa da 21. mendeko gizarte nafarra? Nik esango nuke anitza bada eta desberdintasunez jositako Nafarroa da. Aukera ezberdin askoz osatutako Nafarroa anitza da. Getoak sortu ditugu orduan? Ari gara. Ziur? Nire ustez bai. Uste genuen ongi etorria bagenekiela ematen? Saiatu gara, baina ikusten dugunean hemen jaio direnekin oraindik horren ongi ez garelari, edo horren beste ezberdintasun daudela, nik uste dut, ez dut esan nahi gaizki egin denik, alden moduan eginda, nire ustez ez da aski, eta horregatik gero aldira begira, espero dut hobea izatea. Ez da bakarrik, eta ongietorria oso ona gara, orain ukraniarrak datoz eta bapatean dena eman nahi dugu, baino gero ja ona etortzen direnean, eta gure eskubide berdinak izan behar dituztenean edo ez, hor gehiago kostatzen zaigu. Azken finean ez alda ekonomikoa arazoa, beste ikenez. Neurri handi batean bai. Ez dakit hartzen ditugu aitzaki asko, desberdintasun horiek sortu eta hortik desparekotasunak bermatzeko. Oneraino gaurko gure atala. Gu berri baten bila aritu gara Izaskun Andueza soziologoarekin. Esker milanitz, ongi izan. Zientzia puntu-puntuan entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz. Laguntzaileak Nafarroko Gobernua eta Zientziarako eta Teknologiarako Espainiako Fundazioa. Zientziaren eta Berrikuntzaren Ministerioa.